Ongi etorri Edelbibes Digital Plusen beste bideo tutorial batera. Ikastalde bat nola sortu eta zure taldera ikasleak nola lotu ikusiko dugu bideo honetan. Plataforman saioa hasi ondoren, liburutegia atala zure liburuekin eta ikastaldeak atala ikusiko dituzu. Azken horretan sartzen bazara, eta goiko eskuineko aldean dagoen gehi botoian klik egiten baduzu, menu bat irekiko da bi aukerarekin. Gehitu kodea aukerak ikastalde horretan lizentzia digital berri bat gehitzeko modua ematen du. Sortu ikastaldea aukeran klik eginda, prozesu bat hasiko da 3 urratsetan. Lehenengo urratsa, bete zure ikastaldea definitzeko formularioa. Izena, etapa eta ikasturtea aukeratu ditzakezu, bai eta ikasleek gailu pertsonalak erabiltzen dituzten adierazi ere. Bigarren urratsa, aukeratu liburutegiko liburu bat zure ikastaldeari lotzeko. Egin klik behealdeko gehi botoian eta sakatu sortu ikastaldea. Hirugarren urratsa, aukeratu ikasleak. Horretarako, ikasleen kodea kopiatu eta haiekin parteka dezakezu zure ikastaldeari lotzeko, plataforman erregistratuta daudenean. Google Classroomekin lan egiten baduzu, zuzenean inportatu ditzakezu han sortutako ikasleen taldeak. Zure ikastaldea sortuta dago hautatutako liburuarekin eta lotutako ikasleekin. Goiko eskuinaldeko 3 puntuetan klik eginez gero, menu bat zabalduko da, eta bertan editatu, liburu gehiago gehitu edo ezabatu ahal izango dituzu. Hurrengo tutorialera arte.